Bueno, nik pentsatu dut Kruntzi atetxera jotea, hemendik gertu dagoelako, eta, uste dut leku honean dagoela. Gainera autobus geltokiaren ondoan dago, eta gero non baitera jan nahi bat dugu, ondo dago autobusa hartzeko eta... Eta hortik jateko juegan eta hori. Gainera preziotik ondo dago eta azkar egiteko afaria ondo datorki dugu. Nire ustez agian oso ikusita daukagu guztiok, ze beti afari guztietara joten gara hor, orduan nire proposamena berria eta ezberdina da, eta horregatik Pegixus aukeratu du. Gainera San Mameseko metroaren ahoan hurbil dago, orduan hurbiltasuna ez da arazorik izango. Oso merkea da eta janari mota askotako janariak eskaintzen ditu. Eta dekorazioa ere berria da, eta helduak nahi umeak joan entzateke. Ondo deritzot, zuk diosunari, badirudi giroa eta dekorazioa eta oso ondo dagoela, ez naiz joan, baina behar bada egon beharko nuke. Baina nik proposatuko nuke Santurtzin dagoen leku bat, zeren behar bada guztiok errezago bildu algara bertan. Eta gero nahi badugu Bilbora edo nonbaitera joan zerbait hartzea edo, baina nik afaria Santurtzin egingo nuke. Nik afaria ere Santurtzin egingo nuke eta gainera hemen ondoan denok ezagun dugun leku bat. Pazodo balda, eta hori, afal baino lehen, poteak harra dezakegu eta, ondo dagoela uste dut. Nik zurekin ados nago, poteak hartzea jan baino lehen oso ideia ona iruditzen zait, baina nik proposatu dut latrainera jatetzea oso janari ona prestatzen baitute. Nik ez dut proposatu nire jatetzea, Santurtziko sagardotegia. Ez dut esan. Eta zergatik aukeratzen duzu? Gehien bat janariagatik, ez dakit zuek zer jan nahiko duzuen, baina bertan denetarik dago. Eta ez da oso janari prestatua, esan nahi dut da janari azkarra egiten dena. Eta merkea. Bai, eta merkea. Zuek zer motatako janaria nahi duzue? Nahiago nuke hori ondo prestatuta, lehenengo platerra, denon artean zeo zer hartzeko, gero postre edo horrelako zerbait, baina proposatu duguna agian garestiagoa izango da. Gainik ez dugu ezer esan presioari buruz, eta nik uste dut hori importantea dela. Oso motelak baldin zbadier janera prestatzen nahiago du, niri berdin dit lasai egotea itxarruten janera prestatzen eta gustatu zait Beronikaren ideia nola esan duzu ditzen dela? Pegixus jatetxera joateko ideia gustatu zait. Daukan ambientazioagatik eta hori guztia. Nire ustez agian jatetxe merke bat aukeratu behar dugu zen gure kasuan ez dugu diruik zuen jatetxera joateko. Pegixus ondoan badaude leku batzuk poteak biltzeko edo... Bai, dago jatetxen erdian. Dago metroaren alboan eta hor daude tabernak eta dago ere bai Zubiarte, gero agian txartu egiten badu joateko Egia egiten badu. Agian. Denok bagoaz, lekurik badago? Bai, badaude bientzako mailak, gero taldentzako mailak urrunago, denok sartuko gara. Baina bapatean ezin gara joan, baizik eta lehenengo deitu eta eskatu lekua edo... Naiz eta lekua txikia izan berria denez, jendea ez ezagutzen eta normalean utzik egoten da. Bai, zugiten zara eta ez dago arazorik lekua aurkitzeko. Edo bestela, joan gara beste leku batera eta deitu aldugu ere. Edo postreak ere preparatzen dituzte, eta deitzen duzu eta tartak edo, eta bertan hartzen ditu.
Niri ondo dirut. Vale. Bueno, ez dago idea txarra. Gainera berria da, orduan. Beraz, adostu dugu ja lekua. Bai. Orduan, ara joango gora. Vale.